Lehenik eta behin, atzokoan Bilboko kaleak, lepo bete zituzten amarna milaka lagunak zoriondu nahi ditugu. Zalantzarik gabe, atzokoan giza eskubideen, konponbidearen eta bakearen aldeko herri mobilizazio erraldoia burutu zen. Baina guztiaren gainetik, aldarrikapen eta mandatu argi bat utzi dugu atzoko mobilizazioak. Euskal gizarteak dispertsioarekin amaitzeko eskatzen du, salbuespeneko espetxe politikarekin amaitzeko, euskal presoei dagozkien eskubideak errespetatzeko. Euskal jendarteak argi adierazi zuen atzo. Amaitu da blokeo eta aitzakien garaia. Aski da. Espetxe politikak eta eskubide urraketak konponbidearen aurkako tresna izateari utzi behar diote. Eta atzokoan ere argi eta ozen adierazi zen. Euskal jendartearen borondatea ezin du mespretxatua izan. Izan ere, jakin badakigu, Bilboko kaletan entzun zen aldarrikapenak, herrira mugimenduaren deia babestu genuen indar politikoen siglen askoz ere haratago doala. Eta gehiengo zabalaren babesa du. Alderdi popularra eta Espainiako gobernua soluzioaren aurkako planteamentuan murgilduta dabiltza. Baina argi eta garbi dugu, ezin dugu alderdi popularraren blokioaren azpian kokatu. Ez bairik gabe, ezarri nahi diguten ukazioaren arrezia gainditu eta konponbidearen eta bakearen bidea urratu behar dugu. Ziur gaude, helburu horren garapenean, euskal jendartea eta nazioarteko komunitatea erabakitzaileak izango direla, eta horretarako borondatea eta kemenaz gain, tresna eta bide horria ere badugula, haieteko adierazpena. Horrela bada, datozen hilabeteetan, haieteko adierazpena bazter guztietara zabaldu behar dugu, eta bere edukien garapenean indarragin. Gatazkearen konponbiderako eta bakearen eraikuntzarako aukera probestu beharra dago. Justizian eta eskubide guztien, guztietan oinarritutako bakean. Horretarako, herri honek oinarrizko kontzentzua erdietzi behar du euskal herritarren eskubideen inguruan, norbanakoak eta kolektiboak. Eta euskal jendartearen borondate demokratikoa errespetatua izango denaren konpromisoa. Eta nola ez, ibilbide horretan, ezinbestekoa eta urgentziazkoa da atzoko Bilboko kaleetako herri deiadarrari eustea eta euskal presoei ezartzen zaien salbuespeneko espetxe politikarekin behin betiko amaitzea. Horretarako, erabateko konpromisoa adierazi nahi du berriro ere Euskal Herria Bilduk.